Aurreikusten zen bezala, bart onartu du Madrilgo Senatuak amiantoaren biktimentzako funtsa. Aho batez onartu dute funtsaren eraketa, ekimenaren aldeko 259 botorekin. Kalte ordainak banatzeko 25.000 milioi aurrekontua aurreikusten da. Duela 11 urte, Eusko Legebiltzarrean onartutako proposamenen batean du jatorri araudi horrek. Kaixo guztioi, eguerdion ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urriak 6 ditu, osteguna da. Biriketako pleurako edo abszetosiko minbizia amiantoak milaka gaixo eta hildako utzi ditu azken hamarkadetan sustantzia toxikoaren eraginpean egoteagatik. Urtetako borroka nekaezinaren ondoren erreparazio ekonomikoa izango dute hemendik aurrera biktimek. Esta proposición de ley, que crea un fondo de compensación para las víctimas del amianto, llega por fin a la última fase de su tramitación gracias al trabajo incansable y a la perseverancia de muchas personas que en esta carrera de obstáculos no han tirado la toalla. Por tanto, es un día histórico, porque es la primera vez que se aprueba una ley por iniciativa de un Parlamento autonómico, y es un día histórico porque se hará por fin justicia y paliaremos el daño de muchas víctimas. Así que hay una responsabilidad pública de dar respuesta y compensar el daño, porque faltó prevención y faltó acción protectora. Y no podemos olvidar que el amianto sigue entre nosotros. Y ahora corresponde su retirada, pero esta debe ser en condiciones, porque si no vamos a generar más víctimas aún. Esto no se puede consentir. Eta Madrilgo Senatuko osoko bilkurak behin betiko onartu du memoria demokratikoaren lege proiektua. Horrela, gerra zibileko eta frankismoko desagertzeak bilatzeko Espainiar estatuaren konpromisoa indartu egin dute, eta halaber zabaldu egin dute aukera ikertzeko 1978tik 1993ko amaierara arteko epean izandako giza eskubideen urratzeak ere. 128 aldeko boto jaso ditu, bai eta 113 kontrako boto ere, eta 18 abstentzio izan dira. Eztabaida 5 orduz luzatu ostean onartu da proposamena. Ia amaiera presoen sakabanak eta politikari buruzko ikusentzunezko erreportajea argitaratu du Naizek. Azken denboran izandako leku aldatzei esker, euskal preso politikoen sakabanaketa eta urruntze politika amaitzen ari dela dirudi. Naizek ikusentzunezko erreportajea hau egin du, politika horrek eragindakoa eta gaur egungo egoera ere azaltzeko. 4 testigantza jasotzen ditu dokumentalak, preso bat, motxiladun ume batena, dispertsioaren ondorioak pairatu duen zenitarteko batena eta Inazio Oyarzabalzareko kidearena. Horrekin batera, garai desberdinetako irudiak eta dokumentuak jasotzen ditu erreportajeak. Presoen sakabanak eta hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Azken urteetan egoera asko hobetu den arren, dispertsioak oraindik jarraitzen du. Bizitatik bueltan, Burgos onduen, Sarrazinen, autoestripu auki bat. Edadeko jendia gelditu da, bere senidek ikusi gabe. Etaparen amaiera bezala, ez? Apur bat nola doazen denak hurbiltzen, kideak ere elkarrekin dauden. Legeak dioen baldintzak betetzen dituzten preso asko dira, 3. graduan beharko luketenak, 2. graduan baimenekin egon beharko liratezkenak, eta naiz eta bide hori pixkanaka egiten ari den ere, oraindikan asko dira bide hori egin beharko luketenak eta oztopo pila bat aurkitzen dituztenak, ez?
Aste honetan gainera aktualitatean izango da gaia, sarek mobilizazio egun antolatu baitu larunbat honetarako Donostian. Izan bidea dinamikari bukaera emango diote horrela Gipuzkoako hiriburuan mobilizazio eta jaialdi baten bitartez. Eta bertan izango da Hamaika Telebista ere. Jarraitu ezazu egunak ematen duena Hamaika Telebistako sare sozialetan. Ekonomia alorrean, testuinguru ekonomikoari aurre egiteko Euskal Herria Bilduk 10 neurri proposatu ditu, ongizatea eta aberastasunaren banaketa bermatzeko. Ongizate hitzarmena aurkeztu du, egungo zailtasun ekonomikoei erantzun zorrotza emateko asmotan 10 neurri proposatu dituztenak, tartean merkatu energetikoan eta higiezinen merkatuan esku hartzea. Gainera, aberastasuna banatzeko erreforma fiskala eta enpresen irabazien erabilpen justuagoa planteatu dute. Arnaldo Otegi, Bilduren koordinatzaile nagusiak horrela azaldu du. Aspaldidanik azterketa terminoetan esaten ari gara badirela munduan eta guri ere nolabait ere eragina egiten diguten hainbat tendentzia strukturalak gaur guretzat komenigarriak direnak nunbait berriz ere errepikatzea eta berriz ere zuekin konpartitzea. Guk aspaldi esaten ari gara badela lehia bat munduaren kontrolerako, munduaren hegemonia ekonomiko eta politiko eta militarrerako, lehia hori badituela protagonista ezberdinak, nagusiak Estatu Batuarrak eta nagusiak Txina, eta momentu honetan oso kezkagarria den egoera bat bizitzen ari gara, ez munduan ez daudelako beste gerra batzuk, baina bai Ukrainian gertatzen ari dena. Orduan, komeni da bergogoratzea gu lehenengo momentutik Ukrainiako gerra sortu zenetik zeintzuk izan ziren egindako erreflexioak uste dugulako gaurkotasun handia dutela. Gu lehenengo momentutik nolabait ere esan genuen etzela bidezkoa, ez geundela ados eta Putinek egindako erasoaren aurka geundela erabat. Eta hori lehenengo momentutik argi utzi genuen. Baina gogoratu behar da ere, momentu berean esan genula, guk eskalada militarraren aurkakoa ginela, guk armak bidaltzearen aurkakoa ginela, horrek eskalada batetara eramango gintuelako, eta guk soluziobide diplomatiko baten aldekoak ginela. Orain, ikusten ari garena da, nolabait ere, armak bidaltzaren aldekoak apustua biderkatzen ari direla, eta eskalada gero eta gehiago eramaten gaituela estenatoki oso peligroso batetara. Orduan, gaur, berriz ere, esan behar duguna da, gauza bat guretzat funtseskoa dena. Inbertsio ekonomikorik hoberena momentu honetan, inbertsio humanorik hoberena momentu honetan gerra gelditza dela. Eta ez dagoela beste alternatibarik horretara. Eta horretarako bideratu behar direla negoziazio mailak, eta horretarako bideratu behar direla soluzio diplomatiko. Bien bitartean ELA sindikatuak iragarri duenez, greba deituko du Bizkaiko metalgintzan urriaren 27 eta 28erako eta baita azaroaren 2erako ere 3 lanuzteok nahikoak ez direla uste duen arren. Are gehiago, lan hitzarmenari buruzko akordiorik ezean, greba mugagabea egitearen alde egin du. Iragarpena Comisiones Obrerasek, UGTek eta LABek egun bertsuetarako greba deitu ostean heldu da. Orain arte, 4 sindikatuek batera deitu dituzten mobilizazioak. Bizkaiko metalgintzan greba hotzak berriro. ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebara deitu dituzte Bizkaiko metalgintza sektoreko 50.000 langile. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta FEBEM enpresarien elkartea. Irailaren 26an bildu ziren azkenekoz eta urriaren 13an berriro batzartuko dira bi aldeak. Hala ere, joan den asteko bileran patronalak ez zuela soldatak eguneratzeko proposamenik egin ohartarazi zuten sindikatuek. Izan ere, sindikatuek behin baino gehiagotan salatu dute patronalak ez duela borondaterik negoziatzeko. Egoera horrela, Bizkaiko metalgintzak urratsak eman behar dituela eta langileak aktibatzeko garaia dela nabarmendu dute sindikatuek. Edonola ere, ELA, LAB, UGT eta Comisiones Obrerasek ostegunean agerraldia egingo dute zetasun gehiago emate aldera.
Eta Labek manifestazio deialdia egin du hezkuntzaren legearen aurreproiektua salatzeko. Sindikatuak zehaztasun gehiago eskatzen du zentroen betekizunei dagokienez, hau da euskararen eskakizuna edota irakasteko eredu bakarrerena. Sindikatuaren desadostasuna kaleratuko dute beraz biharkoan Gasteizen, eguerdiko 12etan Bilbo plazan hasiko da eta hezkuntza ordezkaritzan amaituko da. Lau ardatz dituzte Lab sindikatuaren ekarpenek aurrera pausoak, langileak, betekizunak eta inbertsioa. Azken hau azpimarratu nahi izan dute legearekin lotura ez izan arren aldarrikatu behar den eskakizuna delako. Gaur elkartu dira Gasteizen eta euren eskaerak kaleratu dituzte. Eusko Jaurlaritzak irailaren 14an hezkuntzaren legearen aurreproiektua aurkeztu zuen. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan indarrean sartuko den hezkuntza legearen zirriborroak zenbait erreakzio eragin ditu euskal sindikatuetan baita eragiletan ere. Sindikatuek zehaztasun falta salatzen dute. Hala da, Lab sindikatuak manifestaziora deitu du euren ekarpenak kaleratzeko. Nahi dugu alde batetik Laben izenean, pixkate langileak mobilizatu, bai eskoletan eta bai familia edo guraso diren horiek, eta gero beste alde batetik ere, lanean ari gara beste sindikatu eta eragilekin ere mobilizatzeko. Guk egiten dugun lehenengo balorazioa da, aurkeztu zaigun lege aurreproiektuak hutsune asko dituela. Orduan, hutsune horien aurrean ekarpenak egin ditugu, aurkeztu ditugu jada, eta ekarpen horiei balioa emateko, eta gainera benetan nahi duguna lortzeko, uste dugu mobilizazioa importantea dela. Aurrera pausoak, langileak, betekizunak eta inbertsioa. Azken hau azpimarratu nahi izan dute, legearekin lotura ez izan arren aldarrikatu behar den eskakizuna delako. Aurrekontuak datoz, eta guretzat importantea da, aurrekontuetan benetan hezkuntza inbertsioa handitzea. Eta esaten dugu, eta sindikatu guztiak oradoz jartzen gara, behintzat Europako batazbestekoa dela barne produktu gordinaren 6%, orduan. Beste sindikatuei dagokienez, Esteilazek salatu du Jaurlaritzak hezkuntza pribatizatu nahi duela eta legeak hainbat hutsune dituela. Elak berriz lan baldintzen mahai baten osaera sindikatuen eskaerak bideratzeko eskatu du. Ostalaritzak eta saltokiek itzalaldi bat antzestu dute Iruñeko estafeta kalean energiaren prezioaren igoerari buruz arreta dei bat izateko asmoarekin. Hainbat urtez jasaten ari diren egoera larria azpimarratu nahi izan dute horrela. Bestalde, ikasleak grebara deitu ditu ikasle abertzaleak urriaren 27-ako astearte honetan Eusko Legebiltzarraren aurrean egindako prentzorreko batean iragarri dute. Hego Euskal Herri osoko ikaslei egin die iak hilabete amaieran grebara batzeko deia, hain zuzen, bigarren hezkuntzakoei. Horregatik, ikasle abertzaleaketik, erreforma prozesuaren aurrean antolatu eta kaleak hartzeko deia luzatu nahi dugu. Hezkuntza sistema kapitalistak aldaketak egin behar ditu bere forma eta edukian. Izan ere, hezkuntza akumulazio ziklo kapitalisten beharren arabera diseinatzen da, eta sistema kapitalistan merkatuak behar duen lanindarra ekoizten da bertan.
Migrazioarekin lotuta Urkulluk eta Etxegaraik pandemiaren ondorioz itxita dauden mugako pasabide guztiak irekitzea eskatu dute. Hendaiako salgaien oinentzako zubia itxita dagoela gogorarazi dute. Euroeskualdeko beste 3 pasabidez gain, Larrau, Izpegui eta Aldudez. Horrela mintzatu da Inigo Urkullu lehendakaria. Mugarik gabeko Europa eraikitzen ari gara. Horregatik, aintzinako mugak Europako josturak dira gaur egun. Europar Batasunaren herritarren eren bat, baino gehiago, bizi gara bertan. Muga bizi arro bat da, eta oraindik konpondu ez diren oztopo gehiegi. Eta eskuineko aktivistak haurdunaldia eteteko kliniken aurrean batzen hasi dira emakumeen aurkako mezuekin. Lege berriak indarrean sartzean mobilizazio hauek gelditu ziren, baina hala ere aste honetan berriro ere hasi dira kliniketan biltzen. Gasteizeko Askabide klinikan hain zuzen ere klinikak auzitara joko duela iragarri du. Nerea Gartzia. 40 días por la vida plataformak Gasteizko klinikako egoitzan batzeko deia luzatu du. Azken egunotan Askabide klinikaren aurrean biltzen ari dira 6 pertsona zenbait kartel izaten dituzte abortuaren kontra eta emakumearen aurkako mezuekin. 4 egun jarraian daramate klinika aurrean otoitz egiten eta ara joaten diren emakumei mezuak botatzen. Elkarretaratze hauek astero errepikatzen ziren duela aste batzuk, baina lege berriak indarrean sartzean geldiarazi zituzten. Hala ere, legearen kontra joarren berriz erabaki dute klinikaren aurrean biltzea eta arduradunek diotenez salaketa bat jarri dute eta auzitara joko dute. Aurkitzen ditugu gure klinikaren aurrean, eta guk egiten duguna azkenean da, lege bat dago, lege hori martxan jarri zenetik ez ziren egon, lehenago egote ziren, orain arte ziren egon, eta orduan guk lehen bazta azkenetik egunero hor da aurrean dazkagu, eta egiten duguna da, hau denuntziatu, identifikatzea deitu poliziari esan, identifikatzeko pertsona horiek jakiteko nor denuntziatu behar ditugun, eta mesedez legea aplikatzea, eta orduan ezin duten klinika aurrean egon, alde egitea hemendikan. Eta kultural horrean Gasteizen Salburuako gizarte etxean inauguratuko da Ania Zanete Buruaga eta Carolina Matos artistek komunetako hormetan egindako ilustrazioen erakusketa. Pertsona batzuek instalazio horietan egindako mezu matxisten aurrean erantzunez. Nerea Gartzia. 2022ko maiatzaren 4an Salburuako gizartetzean pintada matxistak agertu ziren gizonezko komunetan hain zuzen ere. Zentroko garbiketa zerbitzua saiatu zen produktu desberdinekin ezabatzen, baina ezinezkoa izan zen. Beraz, kartelak jarri zituzten, eskumore baten gainean errespetua hitza irakur zedin. Hala ere, kartelak desagertzen joan ziren eta berritzen joan ziren mezu berriekin, mezu matxistekin hain zuzen ere. Horregatik, guztiagatik, Ania Zanete Buruaga eta Carolina Matos artistei eskatu zieten konpontzea. Bien artean gizonezkoen komunetako hormak ilustratu zituzten. Eta ikusentzunezkoetan murgilduko gara jarraian, Gaizka Izagirreren eskutik, Gaztezuloko aldizkariaren zuzendariaren eskutik. Eguerdion, Gaizka? Kaixo, eguerdion. Beno, gaurkoan azken aldian estrenatu diren telesail batzuk omendatuko dizkiguzu, gainera gehienak estrenatu bezain laster arrakasta handia lortu dutenak, horietako bat da Deber. Zenolako historia kontatzen du Disney Plusen estrenatu berri den telesail honek? Bai, egia da badela ikusentzunezko barkatu nahiko berezi bat, batipat adi pixkat gastronomiaren mundua eta gustoko dezuen ontzat, nik uste badela gomendio nahiko aproposa. Konkretuki, goi sukaldaritzaren alorrean girotzen den telesaila da, behintzat hasierako premisa. Kontua da, munduko jatetxerik onenean lan egiten duen txef gazte batek, pixkat Michelin izar ospetsu izateko amets hori bazterrean utzi beharko duela, bere anaiak buruaz beste egin duelako. Kontua edo gakoa zein da, bere anaiak beste jatetxe bat zuela, Chicagon, jatetxe hori oso ziztrina, oso traketxa, eta, bere ametxetik erabat lentzen den jatetxea da. Orduan, protagonistak, Carmi Bertzato, utzi beharko du goi mailako sukaldaritza, eta bere anaiak utzitako negozio horri ekin beharko dio. Zailtasunak zailtasun, kudeatu beharko du negozio kaotiko horren egunerokoa, eta aldi berean,
bere anaiaren heriotzak suposatu duen kudeaketa emozionala, ez? Hori da gaia, baina telesaila teknikoki iruditu zait ikaragarria, eszeneratzea da nortasun handikoa, oso kaotikoa da nola planteatu dagoen telesaila zentzu guztietan, bai forma eta bai edukiari dagokionez, baina oso ondo transmititzen du, era honetako sukalde batean sortu daiteken kaos, estres eta urduritasun hori guztia, ez? Orduan, The Bear, Disney Plusen ikusgai daukazue, 8 atal dauzka, eta gainera atal batzuk, ze hau izaten da pixkat jendeari atzera botatzen nion kontu bat, iraupenarena, atal batzuk 30 minutu soilik irauten dute. Beraz, oso gomendio aproposa, eta zuzenean zalantzari gabe, hau eta aipatuko ditudan urrengoak, urteko honenen zerrendan sartuko nuken telesaila da, lehenengoa. Top 4 horrekin jarraituta, The Old Man telesaila ere estrenatu berri da, plataforma berberan, Disney Plusen, eta gainera protagonista nahiko ezagun batekin, zer nabarmenduko zenuk telesail honi buruz? Bai, zuk esan dezun moduan, zalantzari gabe, lehenik eta bain protagonista, Jeff Bridges, haundia. Niri The Big Lebowski pelikula bereziki gustatzen zaidana, nire pelikula kutxunetako bat, eta Jeff Bridgesen dena irenezten dut. Adi batipat, The Americans, Fargo, Homeland, apur bat, akziozko thrillerra, baina espioitza gustatzen zaizuen ontzat, oso telesaila proposa. The Old Man, Jeff Bridgesek gorpuzten du 72 urteko tipo bat, bere benetako adina, ziako agente hoia da, eta daramatza 30 urte nortasun berri batean izkutatua estatu batuetan. Baina batean deskubritu egiten dute, eta hortik aurrera hasiko da iesaldi moduko bat, esan deten bezala, akzioa, thrillerra eta suspense elementuak sartuko dira jokoan, eta niri oso entretenigarra iruditu zait, lehenengo bi atalak magistralak dira, gerora maila hori ez da mantentzen, baina hala ere, telesail entretenigarria bat ikusi nahi baldin batzu, eta 80ko hamarkadako akziozko pelikulen kutsu hori duena, The Old Man beste proposamen oso gomendagarria, 7 atal kasu honetan dauzka. Horixe ere apuntatuta dagoeneko, eta beste bat ere, Dahmer izena duen telesaila, eta dagoeneko marka guztiak hautsi dituena Netflixen, zer du berezia izateko? Azteko daiko deigarria da, ze genero honetako proposamen batek horrelako markak haustea bada nobedadea, ze pixka true crime edo krimen ilun bat kokatzen da tramaren erdigunean, Milwaukeeko munstroa edo Jeffrey Dahmerren, serieko hiltzailearen bizitza ikaragarria kontatzen duen telesaila da, Ryan Murphy da zuzendaria, eta zalantzari gabe aurten Netflixek ekoiztu duen telesaila honenetarikoa. Urte guzti horietan zehar, munstronek, ze munstro hitza jarriko diot, egin zuen guztia astakeria hutsa da, eta ez naiz xehetasunetan murgilduko, ze agian ikusleak usatu egingo ditut, beraz, Netflixen daukazue Jeffrey Dahmer story, Dahmer, krimenak gustoko baldin baitu izue oso ilunak, nik uste gustatuko zaizuela telesaila hau. Eta aipatu gabe utzi nahi ez duzuna ere bada Las últimas de la fila, komedia hunkigarria honakoa. Bai, kasu honetan, pixkat, Daniel Sánchez Arevalo gizonezkoa izan arren, sentsazio daukat, betaurreko morea jarri dituela eta sortu duela telesail fresko bat, telesail feminista bat, emakumeei eta emakumeentzat sortua, baina mundu guztiak gozatuko duzuena. Las últimas de la fila azken hilarakoak, izenburuak egiten dio referentzia, bosteko emakumezko talde honek, klasera juten zianean azken filan esertzen zielako, eta geroztik lagunak egin dira. Kontua da, urtero, bidaia bat antolatzen dutela bosten artean, eta aurten bidaia hori berezia izango da, edo ezberdina. Zergatik, horietako bati, minbizia diagnostikatu diotelako. Orduan, bidaia hori irudietan daukazuen moduan, erabakitzen dute astea guztiak hilea rapatua duten bitartean. Eta hortik aurrera, pixkat aizpatasuna, feminismoa, empatia, lodifobia ikustarazten duen telesaila oso freskoa, oso dinamikoa, ikusterraza, 6 atal soli dauzka, Netflixen daukazue ikusgai, eta benetan gomendatzen dizuet, nahi baldin bazue, asteburuan zerbait harina eta freskoa, eta igual gehiegi pentsatzeko ez den horietakoa, Las de la última fila zalantzari gabe da gomendio oso aproposa. Kontuan izango ditugu ziurazko gomendatu dizkiguzun 4 telesail interesgarri hauek. Eskerrik asko Gaizka Ezagirre beste bengurean izatagatik. Zuei, eskerrik asko, plazerra. Eta badakizue, ostegunero bezala gaurko musika zuzenean saioak dakarrenaren aurrerapena egingo digula, Koldo Tamendi aurkezleak. Kaixo, eguerdion, Koldo?
Kaixo, guardion. Bueno, gaurko protagonista, Kurkuma taldea. Nortzuk dira Kurkuma? Horixe da, Doneztebetik datorren musika taldea da honakoa. Nafarroko erdi ezberdinetako musikariek osatuta, Doneztebeko musikaria badira, Leitzakoak ere, Eratxungoak ere, eta Donezteben dute entxegu lokala eta bertan sortzen dituzte kantuak, eta bertan osatu dute disko berri hau, disko berri honetako kantak. Disko berria, aipatu duzuna, eta gainera ezoizko estudio batean grabatutakoa, ezta? Bai, gaur egun disko bat grabatzeko ez da beharrezko estudio batetik pasatzea, eta bideo horretan Kurkuma taldekoak erabaki zuten leku dotore bat o leku komodo bat bilatzea beraientzako, beraiek lasaitasunez ariko ziren leku bat, eta borda batean paratu zituzten musika tresnak, soinu mailara mantzuten eta grabatzeko tresneria, eta 3-4-5 egunetan bertan izan ziren diskoa grabatzen. Horretarako soinu teknikari bat eraman zuten, Xampe, bere garaian Pirete taldeko taldekidea, eta gaur egun mezkina disko grabatzen dituena bere Bilboko Koba estudiotan, baina kasu honetan estudiotik atera eta bordara eman zuten kantuak bertan erregistratzeko. Ez dugu aipatu disko berriaren izena, Beldezi Dorrean hor du izenburua. Zer dakar disko berri honek? Aipatu duzu 8 kantaz osatutakoa izango dela, baina zen olako formatuan dator, zer dakar diskoak? Bueno, disko berria da, taldearen bigarren iraupen luzekoa dela esan dezakegu. 6 kantu osatua dator eta ordu erdi pasatxoko iraupenean. Beraz, konturatuko zara kantu luzeak lantzen dituela taldeak. Musikalki aipatu daiteke post-rock inguruan dabiltzala. Gauza gehiago ere badira, gitarra zorrotza badira, base ritmiko oso potente bat dute, eta pixkat hori dira taldearen indarguneak, ez? Base ritmiko trinko bat, oso atmosferikoa, base asko jartzen dutena azpian gero gitarrak horren gainean jolasteko, eta azkenik hotsaren bidez, non diskonetan ere garapen handia dago hotsaren lanketan, pixkat jolasteko, ez? Base ritmikoa aipatu dugu, hori da niretzako taldearen pixkat sustrai nagusia, eta aipatu daiteke kantu bautlan horabaiteko indargune bat, atmosfera asko daude, buklean egindako erritmoa daude bata bestaren gainetik, eta hor gitarren presentzia ere handia da. Disko berria esku artean dagoeneko, kontzertuak ere aurreikusi dituzte? Bai, diskoa udara aurretik kaleratu zen, udaberrian hainbat kontzertu eskaini zituzten disko orkesteko, nagusiki gaztetxe eta areto txikietan. Udan horrelako musika taldek ez dituzte aukera asko jotzeko, nagusiki bestelako musikak nabarmentzen dira edo egiten dira udaran zehar, eta neguarekin batera hueltan datoz aretoetako kontzertuak, gaztetxetako kontzertuak areagotzen dira, eta Kurkuma ezalako taldeentzako aukera gehiago dago jotzeko, ez? Azarotik aurrera berriz ere errepidean izango da taldean, disko berri hau aurkezten, eta taldeak aipatu daiteke zuzeneko indartsua duela, oso intentsoa eta benetan gomendagarria. Gaurko saiora adi, egongo gara beraz, Koldo Mendi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. In zuzen ere aurrerapen gisa Kurkuma taldeko gezurra bideokliparekin utziko zaituztegu eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan Amaia Maior zatzeko bozeramailea izango dugu gurean. Orain arte.
elkarrizketari tarte erekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dakagu Amaia Maior, Zatzeko bozera Amaia, eskerrik asko egotortzeagatik, ongi etorri. Mila esker, imitatzeagatik. Bueno, atzokoan ekin zitzaion Eusko Legebiltzarrean osasun publikoaren lege egitasmoari, funtzioak eta jarduerak azaldu zituen osasun sailburuak. Lehen balorazioa zein da? Bueno, berri ona da Euskadiko osasun publikoari buruzko lege egitasmoa izatea. Bere momentuan beste egitasmoa izan zen, baina azkenean ez zen indarrean sartu. Baina, bueno, guk ikusten duguna da gabeziak daukala legitasmo honek. Esatze proposamenak egin ditugu, 30 gora, eta datorren aste honetako datorren urriaren 19an legebiltzarrera joango gara agerraldi bat egiteko, eta horre azalduko ditugu gure proposamenak. Ikusten duguna da kontu garrantzitsu batzuk lege egitasmo honetatik kanpo geratu direla, hala nola osasun mentaleko erizain irudia, edo espetxeko osasuna ez da sartzen eta aurreko zirriborroan bazegoen, eta eskolako erizaina ere irudia ez da sartzen lege egitasmo honetan, eta gure ustez aukera galtzen da Eusko Jaurlaritzak osasun eskolako legearen zabaltzeko aukera. Aurreko legea 1982koa da eta oso murriztua da lege hori, eta gure ustez hori zabaltzeko aukera galtzen da momentu honetan, baina gure proposamenak azalduko diegu legebiltzarkidei aldaketaren bat sartzea lortzen dugun. Eta langilei lan baldintzei buruz zerbait aldio? Bai, esan behar dugu, momentu honetan langileek daukaten lan baldintzak ez dira onak. Pandemia baino lehen ere ezen lan baldintza onak, eta gainera pandemiak hori are gehiago okertu du. Ikusten dugu izugarriko lan karga daukatela. Bere momentuan pandemiaren kontuan hartatu behar zuen, eta orain itxarote zerrenda bere eskuratu behar du, eta gainera ikusten dugu Osakidetzan profesional batzuen eskazia edo gabezia daukagula, beraz bere egoeraz da bat ere ona. Osasun langileen soldatei dagokionean, Madrilek aurreikusi du, iragarri du 3 urtean 9,5% igoera. Madrilek ezandako hori betetzko duela, adierazi du dagoeneko Eusko Jaurlaritzak, zer deritzozue? Guztiz eskaz, ez da nahikoa. Eusko Jaurlaritzak badauka hori gora, edo igoera egiteko hori kapazitatea, ez da? Eta, guk eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari, Osakidetzako langilei, pandemian zehar egindako alegina premiatzea, ez da? Eta, guk eskatzen dugu aurten 8,8% egoera egitea, eta urtarrietik atzerapenak ordaindu, eta datorren 2020ko urtarrian beste 2,5% onartzea. Ikusten dugu, irailean adibidez, kontsumoaren prezioaren igoera izan da 9,9%, eta aurreko hilabeteetan 10% gorakoa. Beraz guztiz eskaz iruditzen zaigu proposamena. Osakidetzari referentzia egiteko azken hilabeteotan erabili izan dituzuen adjetiboetako batzuk izan dira kaotikoa, kritikoa, larria. Zalatzen duzuen langile falta, lehen aipatutu duzun hori, zenbaterainokoa da? Ikusten dugu osasun publikoaren sistemaren ardatz nagusia profesionalak dira. Profesional batzuen gabezia dugu Osakidetzan, hala nola familiako medikoak, pediatrak, baina gure lanbidean ere badaude gabezia pandemiatik baino lehen. Bere momentuan emaginen eta osasun mentaleko erizainen gabezia nabaritzen ginen uda oporretan betetzeko, eta ikusi dugu azken bolada honetan ere
erizainen falta izugarria daukagula, eta nabaritzen da urtean hilabete batzuetan, batez ere udako oporrak ordezkatzekotan, eta gauza bera gertatzen da Gabonetan edo Asto Santuan. Horrek ekartzen ditu eragin batzuk, alde batetik erizainen gainkarga. Eta lehen arretako mailan adibidez oso dotorea da, pazienten kopurua oso altua da, eta ikusten dugu momentu honetan Osakidetzan daukagun ratioa ez da nahikoa gizartea ondo hartatzeko. Guk nahi dugu, estatu mailan Satzek eskatu du herri lege egitea erizainen kopurua handitzeko, eta 1000 biztanle bakoitzeko erizain ratioa egokia izateko arlo guztietan. Eta ikusten dugu momentu honetan Europako Batasunean 8,8 ratioa daukagu erizain 1000 biztanle bakoitzeko, eta Osakidetzan adibidez 4,8. Beraz, urrun gaude hori, Europako batazbestekoaren ratioa. Horregatik eskatzen dugu arlo guztietan erizainen kopurua handitzea, eta batez ere lehen arretako maila. Ildo horretatik, udako kontratuak izan dituzten langileak, udaren bueltan, orain ere mantentzea eskatu diozue Eusko Jaurlaritzari, Osakidetzari hain zuzen ere, zein izan da erantzuna? Bueno, oraindik ez dut inolako erantzunik jaso. Guk eskatzen diogu Osakidetzari eta Osasun Sailari hori kontratu horiek mantentzea, batez ere, datozen hilabeteetan lehen arretako mailak lana izugarria izango dutelako erizainek. Momentu honetan, gripe eta COVID txertaketa kanpainak hasten ari da, eta normalean egiten behar duten bete beharra egiteaz gain, orain txertaketa egin behar dute, eta gainera gogoratu behar dugu pandemia ez dela amaitu, eta lehen arretako mailaren erizainek izugarrizko gainkarga daukate. Ikusten dugu, ia ezi guztietan, erizainek hartatzeko paziente kopurua 2000-tik gorakoa da, ia guztietan, eta ezi batzuetan, adibidez, Donostialdean, kopuru hori gora joaten da, 3000-tik gora. Beraz, momentu honetan daukagun aukera ezin hobea da, libre geratzen diren emaginak eta erizainak berreskuratzeko edo mantentzeko, eta horretarako kontuak bideratzeko, eta gizartea izango duen arreta hobetzeko, eta gure lankideak lasaitasunez eta segurtasunez lan egiteko. Beraz, horregatik eskatzen dugu, eta gainera kontuan hartu behar dugu, hori izango da prekarietatearen aurkako neurri bat, jendea behar du lan finkoa edo lan finkoa ez bada egoera orekatuta izatea, hemen Osakidetzan geratzeko eta daukagun talentua atxikitzeko eta erakargarria izateko. Hori da Satzek eskatzen duena. Horri egosten diozu langile falta, prekarietateari? Bai, prekarietateari bada kontu nagusiak momentu honetan daukagun profesionalen gabezian. Ikusten dugu pertsonek bizimodua behar dutela, eta horretarako egonkortasuna behar dute. Eta hilabete batean edo urtean zehar, behin baino gehiagotan langabezian geratzen bazara, hori ezinezkoa da. Eta gainera ikusi behar dugu beste kontu bat da Osakidetzan. Osakidetza emakume asko lan egiten dugula. Eta, hor dago ere, lana eta familia bateraketa, eta behar dugu oreka izatea, eta horretarako ezinbestekoa da lan finkoa ez bada, apurtxo bat,
egonkortuta, bestela inginezkoa da. Horri aurrekiteko eta hainbat lehen arretan batez ere betetzeko zailak diren lanpostu horiek betetze asmotan gaur goizean Gotxone Sagardui osasun sailburua Euskadi Irratiko Faktorian elkarrizketatu dute eta adierazi du pizgarriak lantzen ari direla egoera iraultzeko lan baldintzei dagokienean eta azpimarratu du osasun sailburuak lehen mailako arreta beti izan dela gobernuarentzat lehentasun bat. Entzungo dugu. Arreta beti izan da lehentasuna guretzako, legegintzaldi honetako estrategian ere horrela batua dago hasiera batetik, ez da orain berri datorren gaian. 2019an bazegoen estrategia bat, lehen arretakoa Osakidetzan, eta pandemiaren eraginez pentsatzen dugu hori berrikusi egin behar dela. Horretan gagoz, ganera profesionalekin beraiekin, hau da, barne prozesu batean ikusi ahal izateko, ikasitakoarekin, 2 urte haue pasa ondoren, 2019tik eta ona egin ahal izan diren gauza kontuan harturik eta ea, estrategia horri zeo zer gertu beharko zitzaion, gauzaren bat aldatu egin beharko litzateken, eta nahi dugu izan daitela, behetik eta gorako prozesu bat, benetan. Bueno, zer iruditzen zaizkizu Sagarduren hitzak? Bueno, hori neurrian materializatu behar duela, ezta? Eta horretarako ezinbestekoa da lehen arretako mailaren profesionalak babestea, guk erizainentzat eskatzen dugun neurri berberak, ezta? Hori profesionalen atxikitzeko martxan jarriko diren neurriak erizainei eta emaginei ere aplikatzea. Eta beste aldetik eskatzen duguna da, bere momentuan lehen arretako mailaren estrategia martxan edo momentu batean zegoen pentsatuta eta momentu honetan daukagun egoera desberdina da. Eta guk egokitu behar dugu lehen arretako mailaren egoera gizartearen egoerara. Bestela, momentu honetan profesionalen gainkarga oso handia da, biztanleek jasotzen diren hartatzea ez da kalitatezkoa, eta guk eskatzen duguna da, babestu behar dugu gizartea zaintzen diren profesionalei. Eta, ondo da asmoa hor egitea, eta, ikusiko dugu ea zenbateraino helduko diren haiek proposatzen diren neurriak. Sagarduek ere aipatu du barne prozesu batean dabilela bertako profesionalekin, zer moduztu hori? Bueno, zoritxarrez askotan hori hitz egitean ez digu sindikatuok parte hartzen prozesu honetan, ezta? Eta guk eskatzen duguna da, profesionalen lan baldintzak eren inguruan sortuko diren jarduera guztietan hor sindikatuok egotea gure proposamenak egiteko eta guk harremana estua daukagu langileekin, haiek kontatzen dizkigute bere arazoak, bere eguneroko arazoak, eta estrategiak eta osasun sailaren estrategiak langileen arazoei egokitzeko oso garrantzitsua da sindikatuekin hitz egitea, haien eguneroko arazoak zuzenean ezagutzeko, ezta? Osakidetzako profesionalen lan baldintzei begira ere, Osakidetzaren edo osasun sailaren helburuetako bat da behin-behinekotasun hori murriztea. Lan eskaintza publikoekin iragarri direnak nahikoa izango da hori aurrera eramateko? Zoritxarrez berriro esan behar dut, hori egonkortzetaz adibidez esartzean sindikatuokin ez dutela hitz egin. Eta, momentu honetan guk ezin dugu egiaztatu eskainduko diren lanpostu kopurua egokiaz izango den ala ez. Espero dugu, bere momentuan behin prozesuak amaituta, behin-behinekotasuna eguneko 8tik behera egotea. Bestela, berri txarra izango da Osakidetzako langileentzat eta gizartearentzat ere.
Bestela, ikusiko dugu prekarietatea eta behin-behinekotasuna ez dugula murriztuko, eta guk pentsatzen dugu lotura zuzena dagoela prekarietatea eta behin-behinekotasuna eta ematen duen kalitatezko arretarekin. Hor kontuan hartu behar dugu. Oso garrantzitsua da langile oso ondo babestuta izatea ematengo duten arreta ona izateko. Aipatzen duzun zerbitzuaren kalitatearekin lotuta, datu esangurutzu bat ere bada, eta pandemiak itxaron zerrendak 26% handi dituela da. Osakidetzan bertan ebakuntza bat egiteko 6 hilabeteko itxaronaldia duten geroz eta pertsona gehiago dira. Normala da. Pandemian zehar ikusi dugu Osakidetzako profesionalen ahalegin guztiak COVID-era bideratu direla. Eta, orain pandemia amaituta, berreskuratu behar dugu pandemian zehar egin ditugun ekintza guztiak, eta hor barnean ebakuntzak, behaketa programak eta kontsultak, daude barnean. Guri izatzeri gehien kezkatzen zaiguna da bada kronikotasunaren jarraipena. Kronikotasun jarraipena erizainontzat kontu nagusia da, eta orain arte, pandemia heldu arte, horretara bideratzen genituen eleginen guztiak, eta momentu honetan behin pandemian izan da, eta momentu honetan itxarote zerrenda berreskuratu nahian eta gainera profesionalen gabezian, ikusten dugu lehen arretako mailaren erizainen agendak bete-betean daudela, eta ia aleginan guztia bideratzen direla horretarako, eta ez kronikotasun edo gaixotasun kronikoak dituzten pertsonaren zainketarei bideratzen. Beraz, horrek kezkatzen nau asko. Eta behaketetan edo eta prebentzioan ere zenolako eragina izan du azken urteotako testu inguruak? Hori da, ebakuntza gertatzen den moduan, hori behaketa programa minbiziaren edo beste behaketa programen zerrenda gautza bera gertatu zaio. Bere momentuan egin ez ziren probak orain atxeratuta daude, eta denbora berreskuratzeko berriro ere eskatzen diote aleginak langileei, eta hor gurpil zoroa ez da, azkenean profesionalen lan baldintzak txarrak dira, hori lan enkarga daukatelako, presaka ibiltzen direlako, hori itxarote zerrenda murrizteko helburuarekin, eta azkenean egoera ez da ona, eta bere momentuan pandemian aleginak eskatu zioten, orain itxarote zerrenda murrizteko gauza bera, berriro aleginak eskatzen dizkiote, eta azkenean ikusten duguna da hori bere lan baldintzak ez direla zaintzen, eta guk eskatzen dugu hor oreka bat izatea, ezta. Eta zu inguru honetan ere, Esatze Sindikatuak eskatu du erizaintzako preskripzio gidak lehen baien ezartzea osasun sailak. Gida hori esker, zer lortu daiteke? Ikusten dugu momentu honetan lehen arretako mailak kontu asko, ezta, gaixotasun harin edo prozesu harin automurriztuak erizainen lana da. Eta hau da, erizainek askotan, prozesu horretan, medikamentuak arautu behar dute. Momentu honetan erizaintzaren preskripzio autonomoa guztiz zabalduta dago, baina preskripzio kolaboratiboa ez. Horretarako zinbestekoa da, zuk aipatu dituzun gida martxan jartzea, badaude medikamentu batzuk, mediko preskripzioaren menpeko medikamentuak emateko, ezinbestekoa da medikuen ematen duen agindua izatea. Gida horrek horrelako gauzak erraztuko dira. Adibidez, momentu honetan garun infekzioak izango badugu, gernu infekzioak izango badugu, antibiotiko ematea beharko genituzke, eta horretarako beharko genuke medikuen preskripzio bat. Baina gida horrekin protokoloa jarraituz
hori preskripzio kolaboratiboa egin dezake erizaina, eta horretarako errazten da erabiltzaileek jasotzen diren arreta eta prozesua murrizten da. Beraz, guretzat onura bat da, baina erizainok ez daukagu inolako arazorik konpetentzia berriak onartzeko, baina horretarako behar duguna da segurtasun juridikoa. Eta segurtasun juridiko horrekin oso lotuta dago preskripziorako gida martxan jartzea eta guzti zabaltzea. Munduko Osasunaren erakundeak ere horretarazpen bat egin du, eta hori da 10 urtenen bueltan milaka erizainek hartuko dutela erretiroa. Ikusita zenolako egoera dagoen Euskal Autonomia Erkidegoan, langile falta aipatu duzula, ez dakit belaunaldi aldaketa bermatuta dago, zenolako eszenatokiaren aurrean egon gaitezke? Bermatuta ez da egongo, eta arazo bat daukagu honekin, eta guk esatzetik pentsaten duguna da, martxan behar ditugu neurri desberdinak, erdiko epean eta epe luzean, eta horretarako ezinbestekoa bada, momentu honetan daukagun profesionalak atxikitzea beste profesionalentzat erakargarria izatea, eta gero esatzek beste gauzak egiten ari gara. Estatu mailan Unibertsitateko Ministerioari eskatzen ari gara erizainen eta erizain espezializatuen plaza kopurua handitzea, urtero profesional gehiago izateko, eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu gauza bera. Bera ez dauka ardura, hori esartzeko ardura, baina Madrilgo gobernuekin hitzaldietan eskatzen diogu presioa egitea hemen Euskadin Unibertsitateko plaza kopurua handitzeko eta erizain espezializatuen kopurua handitzeko. Azken urteotan hainbat mobilizazio egin dituzue, gehiago ikusten dituzue hurrengo hilabetetarako ere? Espero dugu momentu honetan daukagu negoziazioaren egoera hobetzea, baina ez du ematen hori gertatuko denik. Eskatzen ari gara Osakidetzari benetako negoziazioa izatea eta lan baldintzen profesionalen lan baldintzak hobetzea. Baina momentu honetan ez dugu hori ikusten, soldataren igoera guztiz eskasa, gainera bere momentuan izan dugun arazoak hor jarraitzen dira. Eskatu dugu behin baino gehiagotan Osakidetzan zabalik dauden arazoak edo protestak eiztea eta langileek eskatzen ari diren lan baldintzak hobetzea, baina Osakidetzaren aldetik eta malez ez dugu berri honik jasotzen, beraz ikusiko dugu, gure artean hitz egingo dugu eta segurazki elkarretaratzeak eta manifestazioak berreskalatuko ditugu, gure helburua bada langileen egoera hobetzea eta momentu honetan ez dugu ikusten etorkizunean hori gertatu denean. Eta honekin lotuta ere Osakidetza berriro zigortu dute, greba eskubidea urratzeagatik, Satzek jarritako salaketen ostean, zer espero duzu hemendik aurrera? Espero dugu eta eskatzen diogu Osakidetzari gauza. Funtsezko eskubideak errespetatzea eta sinatzen dituzten hitzarmenak betetzea. Eta gainera guk pentsatzen dugu momentu honetan Osakidetzak erizainak eta emaginak diskriminatzen ari dela. Eta ikusten da, epaitegietatik jasotzen ari diren epaiak, ezta. Alde batetik, zuk aipatu duzu moduan, grebaren eskubidea, ikusi dugu, azken hilabeteotan izan ditugun grebetan, ikusi dugu, gutxieneko zerbitzuak abusiboak izan direla, eta arrazoia eman digu epaiak, eta gehien kezkatzen zaiguna da, beste kontua bada erizainen eta emaginen diskriminazioa. Ikusten ari gara momentu honetan profesionalen gabeziaren ondorioz, erizainei eta emaginei bere atsedenak murriztea eskatzen ari dietela
Osakidetzak eta Osasun Sailak, eta gero hori gertatzean, ez zaizki aplikatzen beste kolektiboei aplikatzen dizkien neurri, konpentsazio neurriak, eta hori diskriminazio zuzena da, eta horren kontra borrokatzen ari gara azatzetik, epaiak eman digu arrazoia, eta hildo horretatik joango gara eta jarraituko dugu, gure erizainak eta gure emaginak neurri berean izateko eta ez diskriminatzeko lortu arte. Maia Maior, saltzeko bozera Maia, ezkerrik asko Maika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei. Horrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko solasaldiari heltzeko gaurkoan gurean izango ditugu Zurine Rodriguez eta Mikel Alvarez ere. Orain arte. Arratsaldeon, zuekin, okimoki.
genero lege solazaldiari ekingo diogu. Horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Zuriñe Rodríguez, eguerdion. Eguerdion. Eta Mikel Alvarez, kaixo? Eguerdion. Osakidetzari buruz arituko gara lehenik eta behin, izan ere badakizuen ez Eusko Legebiltzarrean atzokoan hasi zen osasun publikoaren lege egitasmoa eztabaidatzen. Ez dakite horri buruz lehenengo zertzeradak jaso dituzuen, baina zenolako lehen balorazioa egingo zenukete? Bueno, nik uste dut lege hau egitea berri hona dela, ez? Denbora zeraman batez ere oposizioak eskatzen lege berri bat. Lege honek dakan erronka ez da makala, ez? Osakidetza bera birformulatzea, jakinda gainera gauden momentuan, izugarrizko krisialdean, oraindik nik ez dut irakurtzeko aukera izan, baina bai entzun neuan Sagarruik eta berak planteatzen zituen osasuna beraz nahi zuela osasun gintzatik haratago eraman, hezkuntzara, medioambientera, delako hori ondo, iruditzen zait, baina niri faltatu zitzaidan puntu batzuk, ez? Osasun mentalen inguruan gutxi hitz egin zuen, da badakigu Osakidetzan psikiatra eta psikologo gutxi ditugula, beraz, indartuko da edo ez da, indartuko hori jakin beharko dugu. Eta gero badaude beste kontu batzuk niretzako oso modu sutilean esan zuen, baina zitula materializatu. Alegia, hitz egin zune Osakidetza denontzat izan behar dela eta dauden ezberdintasun arrakalak gutxitzeko balio zigula, baina adibidez nik ez dakit dentista sartuko duen edo ontologia sartuko duen, eta gaur egun adibidez dentistara jutie, klase kontu bat da, ez dago Osakidetzan sartuta. Beraz, gauza guzti horiek ikusi beharko ditugu, oraindikan prozesua hasten da, Legebiltzarrean prozesua hasten da, eta ikusiko dugu, baina egia da hurrengo 10 urtetarako egingo den legea dela, eta ze nolako legea dugun esango dugu zen nolako sistema, osasun sistema eukiko dugun, ez? Eta Osakidetza ez dago ondo momentuntan. Mikel? Bai, nik ez du jarraitu zehatzetan menaz, ez Sagarduiren konparezentzia, ez da ere legearen eztabaida bera, baina momentu oso berezi batean dator, ez? Pandemia bat bizi izan dugu azkeneko urteetan, eta da, nolabait esatearren lehenengo momentua lege hau eztabaidatzeko edo prozesua abiarazteko. Claro, pandemiak utzitako irakaspenen ondorioz, askotan aipatu dugu maila honetan, osasungintza ez dela bakarrik Osakidetzara mugatu behar, hori ere bai, eta Osakidetzak bizi duen egoera nahiko larria da, eta horrek ziurrenik lege bat behar du. Eta legeaz gain gainera, aurrekontu batzuk behar ditu, ze askotan aipatu dugu, lege bat aurrekonturik gabe hitzak direla, hitz hutsak direla, eta horren atzean behar da nolabaiteko esfortzu publiko bat. Baina legea zaratago nik uste dut beste kontzeptu bat ere falta dela, eta hori da estrategia integral baten kontzeptua. Eta kontzeptu horretan hain zuzen ere barne bildu dezakegu Osakidetzan egon daitezkeen eztabaida politiko publikoak, baina baita ere, zu esan bezala, hortik haratago ere joan daitezkeen bestelako neurriak. Batez ere, ikuspegi integral bati begira eta prebentziora begira. Azkenean Osakidetza bihurtzen ari da, bihurtuko da, edo bihurtu dugu azkenean, azkeneko katebegia beharren, lehenengo katebegia hortik sartzen dira arazo guztiak, arazoak beste leku batzuetan hasten direnean edo ematen direnean orduan, uste dut legea bai, baina legetik haratago ere estrategia batez hitz egin beharko genukeela. Bai, egia da momentu honetan, oso momentu berezian gaude, Mikelek esaten zuen bezala, eta gero dago realidade bat, gobernu absoluto bat dauke AJ eta PSek berak ez du behar oposizioak aurrera ateratzeko legea aurrera aterako da, atzo aurkeztu zen legea horrela egin nahi badute horrela aterako dugu, eta orduan horren ikusten dugu, puntura arte, gobernuak dakan benetan bokazioa, eta dakan konpromisoa eta dakan voluntadea lege hori guztion artean egiteko. Ez nik uste dut badaudela lege guztiak nola ez importanteak dira, baina momentu honetan Eusko Jaurlaritzak baditu legebiltzarrak badauka lege asko mahai gainean, eta netzako badaude batzuk oso sensibleak direnak gure eredua definitzen dituztelako. Hezkuntza legea demagun, osasun legea demagun, berdintasun legea demagun, eta ikusi behar da, ze portera arte, egiten den apostu bat benetan konpromisoa kolektiboa izatea, eta oposizioak planteatzen dituen kontuak geure ganatzeko, ikusita ze puntura arte horiek takaten konzentzuen, ze badakigu adibidez Alderdi Popularra etorriko dela bai ala bai euskararen kontua sartzen Osakidetzan, eta esaten ze puntura arte momentuntan, bere betiko mantra euskararekin sartuko du Osakidetzan, privatizazioaren aldeko apostua egingo du ziurenik, ikusiko dugu hori EAJak
baliatzen duen eta ondo ikusten zaion, edo nahiago duen, ez dakit ez, EH Bilduk edo Podemos ekarri dezaketen proposamenak askoz osasun publikoaren aldekoak izango direnak. Bertan ikusiko dugu zein dan gobernuaren posizioa ere, jakinda urte elektoral batean gabiltzala, ez? Neoliberaltasunaren alde egiten duen, edo publikotasunaren alde egiten duen, ez? Nik uste dut hori ere oso klabea izango dela. Nik ari horretatik tirak uste dut badagoela, eta hezkuntza legearekin berdina gertatzen da, askotan badago nolabait azalean geratzen den eztabaida bat, eta gero azpian dagoena. Eta azalean dagoen eztabaidan uste dut kontsentsu bat existitzen dela. Pandemiaren ondorioz indar politiko ia guztiak hitz egiten dute, osasungintza indartu behar dela. Hori bada nolabaiteko kontsentsu diskurtsio bat, klaro. Baina horren atzean dagoena, gero legean egikaritzen dena, aurrekontuetan egikaritzen dena, oso alternatiba ezberdinak dira, ez? Osasungintza indartzea zer da? Osasungintza publikoa benetan indartzea, pribatu alboratzea, edo ez dakit adibidez, konbenio eta hitzarmenen bitartez, osasungintza pribatua ere ekuazio horretan sartzea. Ziur, ez, azaleko kontsentsu horretan indar politiko guztiak, ados egon daitezkela, baina gero legea egikaritzen denean ikusi beharko da ere, hortik ere nola egiten den aurrera. Hezkuntza legearekin, aurre akordioarekin berdina gertatu da, kontsentsua dago, baina momentu honetan ikusten dugu nola legea idaztean edo erredakzioa abiatzean, kontsentsu hori diluitzen den edo modu ezberdinen ulertzen den. Orduan, lege horietan, erronka horietan, uste dut errealitate berdinaren aurrean aurkitu gaitezkela. Eta Osakidetzaren indartze fase horretan ere zenolako pisua izango duen, edo zenolako indarra jarriko zaion langileen lan baldintzak aldatzeari, ez? Zuzenean lotu daitekena gaur egun Osakidetzak pairatzen dituen langile falta horrekin, ez? Gaurkoan Gotzone Zagardui Euskadi irratian izan da, faktoria saioan, eta aipatu du pizgarriak erabakitzen ari direla, soldataren alorrekoak edo lan baldintzak malgutzearenak, ordutegienak, esaterako, ikusiko da, ez? Noiz egikarituko den hau, izan ere langileek aspalditik eskatzen duten gauza bat badelako horietako bat. Bai, hor badago errealitate bat, eta niri oso larria iruditzen zait. Pandemian zehar esan digute behin eta berriro profesionalak ez daudela. Lehen arreta kubritzeko, mediku familia kubritzeko, eta orain esaten digute, arazoa ez dela profesionalak ez daudela, baizik eta lan baldintzak eta soldata gotu behar dela, profesional gehiago sartzeko. Orduan, zertan geratzen dela, zein da arazoa, lehenengoa edo bigarrena, ez? Hor uste dut eztabaida bat dagoela. Eta bigarrena da, eta lehen aipatu behar nuen, baina ez du zait, osasungintzaren lege horretan, akordiorako borondatea indar politiko guztiek erakutsi dute, baina goratu behar dugu pasaren urtean Eusko Jaurlaritzak eta EH Bilduk akordio bat egin zutela lehen arreta indartzeko batez ere. Ez dut entzun EH Bildu momentu honetan hitz egiten lehen arretaren akordio horrek izan duen implementazioaren inguruan edo ondorioen inguruan. Uste dut akordioak erdietsi baino lehen, orain arte egindako akordio horien balorazio egin behar dela ikusteko benetan akordio horiek balio duten, eta beste estrategia politiko bat erabili behar den, indar politiko bakoitzaren helburuak erdiesteko edo ez. Bai, aurrekontutan, ailegatu ziren, de hecho, akordio horretara, ez? Lan baldintzak zeinek diren Osakidetzan sindikatuak behin baino gehiagotan ezan digute, zatzek behin baino gehiagotan ezan du erizainen egoera zein den, baina medikuena ere, eta junbesterik behar da lehen arretara, ez? Niko nintzen azkenean, gogatzen den, medikuari galdetu nion zenba denbora behar den paziente bakoitzeko, eta daukate pautauta. Ez da, gauza nik igual behar den dene medikuarekin egon 10 minutu, edo igual egon behar dut 2, edo, ez, eta nik uste honen inguruan ez direla bakarrikan lan baldintzak nola ez badirela, baizik eta ze egoera medikoan ere daude gure profesionalak, ez? Nei medikoak ezaten zian, eske, izugarrizko presinua eukegu, ansiedadia, eta askok sartzen dituzte izugarrizko lanorduak, estrak, benetan pazienteak ondo hartatzeko, ez? Izugarrizko konpromisoa dakatelako osasungintza publikoarekin horren. Osakidetza indartzu bat behar badugu lan baldintza honak egon behar dira. Ez dago besterik, ez jendea ezin du, alde batetik eskubide bat delako, eta punto, nire inguruan ez dago eztabaidarik, eta bestetik, zuk lan egin behar dut kondizio honekin. Eta jokoan dagoena da jendearen osasuna, beraz, lehen mailakoa da, ez? Hau lege honek egia da regulatuko duguna, baina dago ere beste lege bat, sektore publikoaren legea deitzen diona, bertan funtzionaren lan baldintzak regulatuko dira, bertan ere Osakidetzako langileak zein hezkuntzakoak edo zein funtzionarioen lan kondizioak regulatuko dira, orduan bertan ikusiko dugu, ez? Nik uste dut
helarazi behar den mesua da, eta ni askotan batez ere egoten denean eta gai azaltzen ari naiz, baina, kontinuum bera da, ez? Askotan pandemian niri nabaritu dut nola hitz dan askotan seguru pribatuetaz, eta seguru pribatuen beharraz, eskerreko jende asko dauka seguru pribatua, eta nien gau beti salatzen dut, zen ni seguru pribatuen kontrakuenaz. Funtzionarik izan dut orain arte, Monfalce seguro, ez? Hori da, ez? Eta hemen sortu da eztabaida niretzako oso trampatia den eztabaida da, eta da, osasun doainik edo osasun ordaindua ez. Osasun publikoa ez da doakoa, ez? Ordaintzen dugu eta hezkuntza publikoa bezalaxe, ez? Gure inpuzokin ordaintzen dugu eta osasun publikoa da demokratizatzen gaituena. Orduan nik uste dut, hau izan behar dela ere konsensua, nik uste dut. Osasunez aparte, hezkuntzan ere izan beharko zen, baina badakit hau dela beste meloi bat irekiko ez duguna, baina bai, nik uste dut ezinbestekoa dela, indartu behar dena dela osasun publikoa, eta orduan hemen beste meloi izugarria izango da zer egiten dugu seguru pribatuekin. Eta hau lege honetan ere eztabaidatuko den gauza. Eta nire daukatzen zazia, bai AJak eta bai Alderdi Popularra osasun pribatuaren alde egongo direla, ikusiko dugu PSek ze jarrerak hartzen dut, eta printzipioz, EH Bilduk eta Podemos imaginatzen dut kontra agertuko direla, baina, batzutan sorpresak etorri zaizkigu beste gai batzuetan. Eta lan baldintzari garela osakidetzatik haratago, ez dakite ikusi duzuen, entzun duzuen, ategik esan duen azken hori, enpresak babesteko unea badela eta okertzea iritzi dela aipatuta, ez? Testuinguru ekonomikoari begira, Ukrainako gerra tarteko, zaldute, dagoeneko gerrikoa ez dututa, langileek, zer uste duzue? 2008ko krisitik ona, gerriko estutu zuten horiek langileak izan dira, eta berriro ere langile klaseari eskatzen zaio gerriko hori are gehiago estutzea, hori posible duten kasuetan, ze kasu batzuetan ja ezinezkoa da, gerrikoa oso estututa dagoelako, eta kasu batzuetan ere gerrikorik ez dagoeneko. Egia da, udazken honetan erronka ezberdinak egongo direla mahai gainean, eta horien artean, enpresen barruan edo lan sektorean soldata igoerak KPIarekin lotuta, ez? Eztabaida hori izango dela, eztabaida hori dagoeneko hasi da, hitzarmen batzuen berrikuntzan eta enpresa hitzarmen batzuen berrikuntzan, hala nola funtzionarioen kasuan dagoeneko hori pilpilean dago, baita ere zaintza sektoreko beste hainbat zentroetan. Baina eztabaida horiekin batera, beste bi eztabaida uste dut ere mahai gainean egongo direla, alde batetik eta off the record hitz egiten genuen energia krisiarena, ze horrek guztioi eragiten digu, batez ere zaurgarrienak edo ahulenak diren kolektiboei. Eta beste alde batetik eta biekin lotuta zerga reformaren azkenean hori izan daitekelako enpresetik kanpo egon daiteken aberastasunan birbanaketaren elementurik garrantzitsuena. Momentuz ikusten dugu, zerga reformaren inguruko eztabaida estatuan artikulatu den, pausu batzuk eman diren, baina beste hainbat emateke dauden, eta badirudi aurrekontuen akordioarekin edo proposamenarekin estatuan hori zaila izango dela onartzea aurrera pausu bat ematea. Enpresena eta KPIaren ikusi beharko da ere nola ematen den sektore, eta azkenean energiarena ere Europatik etorri daitezken neurrien esperoan egon gaitezke, baina ikusi dezakegula egoera oso larria den. Hain zuzen ere gaiari heldu dio gaurkoan, Mitxel Lakuntzaela sindikatuko idazkari nagusiak agerraldi batean entzungo dugu eztandakoa. Oso erra ulertzen da, guk esan dugu, enpresan gaineko zergan tipo minimo bat jarri behar dela, 25%. Zer esategu funtsean hor? Orain, ematen ari den errealitatea zein da, enpresa gehienek, inoizko etekin handienak lortzen ari diela. Hori eskatzen dugun, 4 euroetatik bat behintzat bideratzea zergetara. Zerga sistema eraldatzeko proposamenetako bat, ez dakite zurinen zuk nola ikusten ari zaren, zein norabide hartzen ari duen eztabaida horrek Madrilen, baina baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan, ez? Bai, ez, nik uste fiskalidadearen eztabaida egin beharrekoa da, eta gainera biziki ideologikoa da, dakagun egoera sozioekonomikoa oso larria da, eta honen inguruan asko eztabaidatuko dugu eta seguramente eredu asko egongo dira fiskalidadearen inguruan neri. Kezkatzen hauena da horrelako deklarazioak, patronalak egiten dituen deklarazioak, zinismo handiko deklarazioak. Badakigu ze kolore dakan patronalak eta badakigu zer egingo duen, baina nik uste dut oso gutxi ezagutzen dutela errealidadea eta ze egoeran gauden, eta egoerari errespetuz naiz eta euren postura zein den badakigun egoerari errespetuagatik nik uste dut horrelako deklarazioekin kontu zibili beharko
gea, ez? Jendea jadanik estutzen ari da, oso no, azaldu zuzuk, ez? Baina eske egoera oso larria da, ez? Gizarte zerbitzuak badaude kolapsatuta, izugarrizko egoeran, jendea ez du, jendeak ez du, eske piztu behar dazo gutxigo kalefakzinue, bale, bakit hemen ez da berea energetiko bat dagoela, baina eske batzuk badaukate leio batzuk zeinetan, bero guztia lehioietatik juten dira, eta badirudi oso gauza simpleak, baina gauza materialak dira, ez? Jendea esan ditu, ja ez dut sonomilloa erosi behar, bueno, eske horiazkoa sikiera ez dugu erosten. Eta oso simplea da nahi batzutan ez dira populista hutza daizela, eta esan nahiteke, baina eske horrelako gauzak gertatzen ari dira, ez? Bisilaguna, jende normala, gure arteko laguntza sareak sortzen gabiltza urteak, ez? Lagunekin partekatzen baskaria, lagun bat alokairua ordaintzen ez duenean beste lagun bat laguntzen dio ordaintzen, guk hori egiten ari gara, esfuerzo horiek egiten ari gara, ez? Baina daukegu sistema fiskal bat, zeinetan etekinak dituztenak eta dirua dakatanak, aberatzak direnak ez dutela inongo esfortzurik egiten. Ni beste egunean esaten nuen hemen, zen gogoratzen zaite Espainian impuesto bat iragarritzela, aberatzen eta ditu zioten elkartasuneko impuestoa. Eta niri hau iruditzen zait, zinismutza nola elkartasuna. Hoi ez da elkartasuna. Zuek ordaindu behar duzue dirua dakazutelako, punto belota. Eta ez, aberatzak normalean bide batez dira aberatzak erentziengatik, edo aberatzak dira esplotazioa egin dutela gatik. Osea, aberatzak ez da jaiotzen, bai jaiotzen duzea, aberatza normalean, orduan. Esfortza baino, nik uste denen, hemen egin behar dena da, aberatza, osea, rikeza guztionen birformulazio bat eta birbanaketa bat. Eske horrela ezin da resistentzen, zen pobreziaren poltsak handituko dire, hau errealidade, bada, orduan, hau da, nekropolitika, orduan, oso ondo, nekropolitika egin nahi badegu, nekropolitika egiten dugu, baina orduan itzingo dugu nekropolitakaz, ez? Eta orduan, eske ez dago besterik itzein beharko dugu. Ez dakit fijatu zareten, baina atzo Bilduk egin zuen agerraldi bat aipatzen zeintzuk izango ziren akordiorako proposamenak. Eta gaur Mintxelakuntzak proposamen bat bota du ere zerga reformen inguruan. Eta ikusi ezakonu da neurri ezberdinak gauden. Atzo Bilduk esan zuen bere proposamena gutxieneko tipo efektiborako 1,5 zela. Mintxelakuntzak esan du 1,25 dela. Bai, dardo bat izan da hori. Dardo bat eta horrek esan nahi du ere bai, zentzu batean, ez dagoela akordiorik, ez dagoela nolabaiteko programa komun minimorik, ez alternatibaren indarren artean, udazkenean datorren horretarako erantzun bat artikulatzeko, orduan ez da horiek ere eman beharko dira, alternatiba baten alde dauden indarren artean. Esaten zenuen, eta oso esaten zenuen nire ustez, aberatsa izatea ez dela norbaiten meritua bakarri baizik, eta horren atzean kapital metatu asko daudela. Eta askotan aipatu dugu edo entzun dugu merituaren inguruko diskurtsoak, ez? Nola bakoitzak esfortzatzen baden edo saiatzen baden, nola aberastasuna irabazi dezaken eta aberatsa izan daiteken. Baina Espainiar estatuaren kasuan batez ere, estatu batzuetan ere bai, aberastasunaren gehiengoa errentetatik dator. Familiaren aberastasunetik dator, eta horren gainera erikitako negozioetatik oso zaila da, eta igual 60. hamarkadan, 70. hamarkadan, 80. hamarkadan gertatzen zen, ez, eskailera horren edo eskailera sozial horren gora eta bera, baina gaur egun oso zaila da, gaur egun eskailera hori apurtuta dago. Geroz eta aberatsagoa direnak, aberastasunetik datoz, eta geroz eta pobreagoa direnak, pobreak izan dira bere genealogiagatik. Ikuspuntu demokratiko batetik gaina, eskailera hori ez da detziragarria. Zenbatxutan esatzen digute, gaur egun eskailera apurtuta zertako behar dugu eskailera. Helburua da, benetan eskailera hori, helburua da aberastea, helburua da gizarte demokratiko eta sozial bat egotea. Segun eta nondik hitz egiten dezun, eta segun ideologikokin onapatzen zean, ala da, igual konbizio batzuk irukin nahi dituzu, eta nahi dituzu izan lau etxe, galdea da zertako behar dituzu lau etxe. Igual, arazoa da, zerretatzen zaigu etxe eskubidea bermatuta ezagoteagatik. Ni ados, baina 20. mendean ikustu bat zuela bi mekanismo. Alde batetik eskailera horrek zentzu batean funtzionatzen zuen, jende batentzat, ez guztientzat, baina bai jende batentzat, eta gainera zegoen beste elementu bat. Eta da, zerbitzu publikoen unibertsializazioa. Egia da, jende guztiaren gana ez zela iristen zerbitzu publikoen kobertura hori 20. mendean, baina egia da ere bai, zentzu batean nolabaiteko kohesio minimo bat ematen zuen. Gaur egun 21. mendean, bi elementu horiek, eskaileraren metafora hori, desiragarria zena, baina 20. mendean funtzionatzen zuena apurtuta dago. Eta lehen esan dugu Osakidetzaren kasuarekin, minimo komun demokratiko hori, bermatzen zuen Osakidetza, hezkuntza eta bar, usten ari direla. Zerbitzu publikoak usten ari direla. Orduan, geroz eta euskarri gutxiago dago,
minimo demokratiko edo orube demokratiko hori eraikitzeko. Soldatatik aratago ere, soldatapeko lanarekin lotuta ere, zenolako bizi baldintzak usten gaituen, ez? Denbora aldetik, kontziliazio aldetik eta bar. Eztabaida hori mahai gaineratu da, izan ere Britainia Handian, soldatak mantenduz 4 eguneko lanastea proposatu dutelako, probatzen ari dira, proba pilotua da, baina litekena da horren ostean ere ura mantentza ikusi dutelako, bazaterako produktibitatearen aldetik, ez enpresaren aldetik ere, onurak dakarrela. Ez dakite zuek nola ikusten duzuen proposamen hori? Ez da bai da oso atzetik dator, ez? Azken finean, orain dela 100 urte, lortu zuen langile klasak 40 orduko lanastea, eta ordutik ona oso aurrera pauso gutxi eman dira hori gainditzeko eta aurrera pausoak emateko. Klaro, hemen trampa dago beti, eta da, 4 egunetako lanastea bai, ados, baino soldata berdinarekin, lan ordu berdinekin, gehiagorekin, gutxiagorekin, uste dut hor dagoela. Eta beste aldagar bat jarriko planteatzen diosun galdera guztioi, 4 eguneko jardunaldia, eta zenolako kontziliazio neurriak ipiniko dituzu zen badirudi, 4 eguneko jardunaldia jartzen duzula, zen beste 3 kontziliatuko duzu, eta 4 egun horietan ez dago kontziliaziorik, ez dezizitzen, ez dutzu zaindu behar, zer gertatzen da, zure helburua da soilikan lan egitea, orduan, ez bai interesgarria da, zu planteatzen duzun galderekin, eta beste hori ere gehituko nioke, ez? Bai, horretan, ninduan, Belgikan adibidez, esan duten, nolabait, lan ordu berdinak mantenduz, egun gutxiagoetan lan egitea, 4 egunetan lan egitea. Klaro, lagun horietan zaintza lanak ez dira egin behar. 9 orduko lanaldia zari gara, Eta orduan, uste dut eztabaida horretan, aipatu duzuna, beti aldagai hori falta dela. Birbanaketa horretan, beti enpleguaz hitz egiten da, soldataz hitz egiten da, baina zaintzaz ez da hitz egiten. Horra adibidez, lab sindikatuak, orain dela urte bat eta erdi 2 urte bere programa sozioekonomikoan, banaketa hirukoitza plantatzen zuen, edo behintzat eztabaida hori plantatzen zuen mahai gainean eta zen errentaren banaketa, aberastasunaren banaketa, lanaren edo enpleguaren banaketa eta zaintzaren banaketa. Gian zaintza minimo bat, gutxineko bat, kuantifikatzea zaila izan daiteke, ez dagoelako neurgailu zehatzik estatutik ematen denik, baina hor, uste dut eztabaida hori ere eman behar dela banaketa minimo horretan. Zuzerainoko dugun Julen Bollain ekonomialariarekin, berarekin jorratuko dugu gai hau ere, eguerdion Julen. Eguerdion. Beno, aipatu dugu ez da, lan eguneko lan astea, zarri dutela Britainia Handian, prozesu piloto batean, proba bat da momentuz, baina ez dakit, zitzuk izango litzateke epe motzean, antzemango genituzkeen ondorioak ura hementxe ere ezarriz gero? Bai, proiektu piloto bat inda, eta beste toki batzutan bebai inda, adibidez, nik dakiala Jaenen enpresa bat intzeban hemen bebai Andaluzian, ez? Eta, bueno, ikusi dana da, ondorio onak izan ditxula bere baitan, ez? Produktibitatea igo da, naiz eta neri produktibitatea buruz, hainbeste hitzein gustau ez, baina egisa da, horrelako zer zabaldu nahi dugunean, honi buruz ere hitzein behar dela, ez? Ez da berdina, enpresa teknologiko baten 4 eguneko jardunaldia jartzea, edo fabrika fordista tipiko baten, ez? Orduan, gauzak bere testu inguruan jarri biadiaz, eta hitz egiten dugunean, hau zabaltzeari buruz, testu inguru desberdinak ere kontutan izan behar dugu, hemen dagoen aniztasuna, ez? Baina, batipat, karri alditxudan ondorioak, izan aldiaz, pertsonangan, logikamente ikusi da, lan ordu jardunaldi murrizketa osasunerako, bai fisikorako, bai mentalerako onurak dituela, nola ez, kontziliaziorako ere onurak izan ditzake, lehen komentatzen zen maian, ez, Belgikan indana logikamente kontziliaziorako ez dau balio, eta kontziliazioaren kontra jongo litzateke, de hecho, ez? Eta gero, lan merkatuan, bebai, desenpleguarekiko eragin bat izango zuken, ze azkenian lan jardunaldia murrizten baldin badugu pertsona gehiago sartu aldiaz lan merkatura lan postu batekin, ez? Beraz, nik uste aldage guztia kontutan izan behar diazela, baina kontutan izan behar dugu bebai, eta hau importantia da, enpresa guztietan lan jardunaldiaren murrizketa soldata murriztu barik zaila izan daitekela aurrera eramatea. Enpresa guztiak ez dakate produktibitate berdina, ez dakate margen berdinak, eta orduan batzutan hori kontutan izan beharko litzateke. Orduan nik uste dut bebai, beste neurri batzuk joan beharko litzatekelaz, lan jardunaldiaren murrizketarekin batera, guzti honi, guzti hau modu bateo bestian orekatzeko.
bizitza duinak izateko eta beste eredu batzuei posiblei buruz ere hitz egiterako orduan ere bada beste proposamen bat, zu ere nahiko aditua zarena horretan, horixe da baldintzarik gabeko oinarrizko errenta ezartzearena. Nola aldatuko litzateke gure bizitza ura ezarriko balitz? Bueno, azkenean baldintzarik gabeko oinarrizko errenta bat edo oinarrizko errenta bat simplemente ezartzeak bi helburu ditu, alde batetik, pobrezia desagertzea, pobreziarekin amaitzea, azkenean da, pertsona orori, guztioi, pertsona garen einean, pobrezia eta lasaren berdina den diru kantitate bat emotia, gizarte eskubide bat moduan, osasuna edo hezkuntzak moduan, eta bestalde pertsonoi askatasun maila handiagoak emotia. Adibidez, lan merkatuan, hitz egiten ari garena. Pertsona bat orain, diru sarrerak ez dituen lan merkatura joeten baldin bada, eta enplegu bat eskaintzen baldin badiote, pertsona hori benetan librea da, askea da enplegu hori onartzeko edo ez onartzeko. Diru sarrerak berdin badituzu jateko, berogailua ordaintzeko, ura ordaintzeko, argindarra ordaintzeko, etzea libre. Azkenean, negoziazio botere askoz handiago bat du enpresarioak kasu honetan, eta langileak onartu bia dago ez dakalako beste ezer. Orduan, oinarrizko errenta batek emongo liguke aukera hori, ezetz esateko aukera hori. Normalian, baldintza duinak ez dituzten lanpostuak bere baldintzat hobetu beharko lituzkete, pertsonak euren lanpostutan lortu nahi baldin baituzte. Bestela, lanpostu horiek etzian beteko, jendiak bere behar izanak edo behar basikoak jada bermatuta dituelako. Eta aberatsen eta pobren arteko arrakala horretan ere eraginik izango luke oinarrizko errentak? Bai, azken finean oinarrizko errenta askotan hitz egiten da ezkerreko oinarrizko errenta, eskumako oinarrizko errenta, jakiteko oinarrizko errenta bat progresiboa da, neo kontserbadoria da, galdetu beharko genuke geure buruei nola finantzatzen dugun oinarrizko errenta hori. Zentzu progresibo, ikuspuntu progresibo batetik, oinarrizko errenta zerga erreforma baten bidez finantzatuko genuke. Hau da, aberatsana den 20% zerga gehiago ordainduko dituzte, eta aberatsana, o estriktuki aberatsana ez den 80% onuradun irtengo zan termino monetarioetan. Eta hau azaltzeo, termino monetarioetan zenik usteot, eta empirikoki eta akademikoki jada ziurtatu da, gero eta desberdintasun gutxio gizarte baten ikuspuntu ekonomikoetatik, prosperidade ikuspuntu batetik bebai hobeto doala, Beraz, oinarrizko errenta bat, azken finean zerga reforma bat izango zen, aberastasunaren banak eta ekarriko luke modu baten edo bestian, eta lortuko genuke gure desberdintasun maila asko jeistea, eta gizarte berdinago bateruntz, eta desiragarriagoa den, hola esateko gizarte bateruntz abiatzea. Jolen Bollain, mila esker gaurkoan gurean izategatik ere. Eskerrik asko zuei. Lau eguneko lan astea, oinarrizko errenta, badirudi, egia da, proposamenak egon badaudela, baina gero horiek aurrera egiteko, zailtasunak ere egon badaude, ez dakit nolako oztopoak ikusten dituzuen, edo amezkeria ote den horrelakoak ere proposatzea, zer iritzi duzue? Oztopoak baino dakagun errealidade ideologikue da, gaur egun dakagun gobernuak, Euskal Herriko kasuan, ez da ezkertiarra, eskuinikoa da, Espainiako kasuan erdi ezkerrekoa dela esango nuke, eta orduan horrelako errentak edo horrelako politikak aurrera eramateko ezkerreko gobernu bat behar dezu, sozialagoak diren politikak aurrera eramaten duelako, orduan, errealidadean, boskak ezaten dute, horrelako ideologikoki ez den gobernua dakagula, eta horrelako neurriak eta horrelako politikak egingo dituela, Orduan, aldaketa bat, politikak egiten dira parlamentoan egia da, kalean zuk kondizionatu dezakezula borroken bitartez, eta mugimendu sozialen bitartez kondizionatu dezakezu, eta agenda politikoa markatu aldezu, baina gero legeak eta horrelako neurriak instituzioetan egitetia. Eta instituzioan dago ordezkatuta boskatzen duguna. Alegia, instituzioak ez dira osmosis sortzen diren kontuak, orduan aldaketa bat egon ez den bitarten, eta Europan bera ikusten ari garen tendentziagatik
ez da ezkerrera joango, Amerika Latinan ordea, aldaketa horiek ikusten ari gana, Kolombian, Txilen, Mexikon, nik uste dut Europan, justo tendentzia kontrakoan gabiltzala, orduan, oso irudia hona dutzen zait, boiain planteatzen zuela, baina saia ikusten dut momentuntan, dakagun, egoera ideologikoa ikusita, ez? Ba, nik uste dut eraztu larriena edo zailena finantzaketarena dela, ez? Hau da, zerga erreforma bat egin behar baldin bada, errenta guztiak finantzatzeko, hori gaur egungo aritmetika elektoral eta politikoarekin ezinezkoa. Hain zuzen ere, eskuineko gobernuak daudelako mahai gainean, behintzat EAN. Alarenik esperantzak ez duke galduko, zegia da herri honetan 35 orduko lanastea funtzionarioen kasuan eta RGia greba orokor baten ondorioz lortu zela. Eta hor, presio batzuk egon ziren eta hori lortu zela. Egia da, egoera ideologikoa ez dela berdina eta nolabait, atzeraldi ideologiko batean egon gaitezkela. Eta dela ere, errentaren proposamen hori, Julenek esan duen bezala, ez da soilik ezkerreko patrimonio bat edo proposamen baizik eta FMI bezalako erakundek ere planteatu izan dute. Azkenean, geroz eta enplegu gutxiago dagoenez, gutxieneko errenta bat bermatzea gizartearen gehiengoari kontsumoa albidetzeko mekanismo bat izango litzateke hor esan bezala, ikusi beharko genuke nola finantzatzen den, nondik ateratzen diren errekurtso publikoak eta monetarioak. Eta baita ere zenolako kontrol mekanismoak ipintzen ditu errenta hori jasotzeko, zeren erregiarekin oso ondo ikusi du Euskal Herrian, erregia dakazu, baina zintzara Euskal Herritik atea, zerbait egiten, erabiltzen da errenta hori ere kontrolatzeko pertsona horren bizikalidadea eta zigortzeko modu batez, pobrezia bezala definitzen den hori, ez? Beraz, hori ere, burokratizazio hori nola egiten den ere aztertu behar. Ezin dana da diru laguntza bat, ezin dana da diru laguntza bat jasotzeko bizitza ukatzea, ez? Inkluso atzamarraren kontrola nola lanbideen ematen den momentu honetan, bai. Eta gainera, beste leku batzuetan plantatu denaren arabera, askotan errenta bat ematen da, baina horren ondorioz, zerbitzu publikoak gutxitzen dira edo kentzen dira. Eta esaten da, pertsona bakoitzari esaten zaio, berak bilatu beharko duela hezkuntzaren sarbidea, osasungintzaren sarbidea. Uste dut, ez da ez dela inbeste errenta unibertsala bai edo ez, baizik eta errenta unibertsala bai, baina beste neurri batzuk ere bai. Galdera guzti hauekin ere beste gai bat jorratuko dugu, Madrilgo Kongresura goaz egituan, izan ere gaurkoan bertan translegea eta abortuaren erreforma izango dituztelako hizketa gai, eztabaida gai, hain zuzen ere PP eta Vox alderdiek aurkeztutako osoko zuzenketak direla eta aurreikusten da horiek atzera botatzea eta bere bidea jarraitzea, baina eztabaidak bere horretan jarraitzen du Zurine eta azken urtean edo azken urteotan gertatu den arrabotxo hori, ez? Behin eta berriro sare sozialetan ere antzematen dena, ez? Eta Irene Monteroren aurkako kanpaina bat ere badagoena. Ez dakite zuk nola ikusten ari zaren gertatzen ari den guzti hau? Bueno, nik ez uste dut, esan behar duguna da Irene Monteroren kontraiten dan kanpaina, ez da berez Irene Montero, naiz eta bera pairatzen duen bere gorputza, eta biziki gogorra izan beharko da, baina nik uste dut emakumeen kontrako kanpaina bat dela oroar, ez? Irene Monterok erakusten digu, edo islatzen du mugimendu feminista baten aldarriak, ez? Orduan, erreakzio patriarkal baten aurre gaude, konkistatu ditugun hainbat eskubide negoatzen dut, orain dela 10 urte uste dute, Gallardon etorritzenean eta abortuaren kontrako legea planteatzen zuen nola atera ginen danak kalera, eta orain berriz uste dut reaktiboa den egoera batean gaude. Momentun da, Madrilen 2 lege klabe eztabaidatuko dira, abortuarena eta translegea, biak oso ezberdinak dira eta oso oposizio ezberdina egon da, nik uste dut abortuaren legean nahiko konsensoa dagoela mugimendu feministan oroar aurrera behar gula eta hobetu behar dela, abortuaren legea momentuntan hobertuko dituen gauzak oso simpleak dira. 16 urteko emakumeak baimen gabe abortatzeko eskubidea bermatzea, hori ezinbestekoa da, ezin dana da 16 urteko emakume bat bere gurasoen baimena behar izatea abortatzeko, baina ez ezkontzeko, hori eredu bat eta hitz egiten dugu, baita aprobatuko dana eta niretzako da ezinbestekoa eta klabena eta abortatu dugunak oso ondo dakigu zen importantea da, hau eta da, zentro publikotan abortatzeko eskubidea. Gaur egun Euskadin, eta oso importantea izatea, abortua privatizatua dago.
Alegia, emakumeak ez dugu ordaintzen abortatzeagatik, baina Osakidetzak bai ordaintzen dio klinika pribatuei emakumeak gure eskubidea bermatzeko. Eta hau da abortuekin negozioa egitea. Orduan, lege honekin hau bukatzen da. Eta ez bakarrikan negozioa baizik eta oso importantia da emakume bat bere etxe ondoan dagoen anbolategi batera jutia abortatzea. Zun gripe badagazunen, zukuten zara lehen arretako medikoren gana ibuprofenoaren bila edo delakoaren bila. Beraz, abortoa ez dugu eskutatu behar, ez gara mugitu behar gure etxe ondotik, gurea eben eskubide bat iteko, ez? Hau ere regulatuko da, eta orain emango dizut. Itzeiten, gero, oso beste gauza importante bat regulatuko da, da objezio kontzientzia. Eta oso importantia da, zeren ematen den errealitate bat, batez ere Nafarroan da, osasun publikoan daude mediko batzuk esaten dutenak, eurek ez dutela abortuak praktikatuko ideologikoki, talalala, eta aldi berean bere klinika pribatuetan abortuak egiten ari dira. Hau da, morroa izatea. Eta hau da, etikoki jasanezina dan kontu bat, ez? Hau ere regulatuko da lege honetan, eta hemen dauket apuntatuta beste bi gauza. Orain arte, abortatzen duten emakumeek 3 eguneko erreflexioa hartu behar dute. Hau esan nahi du, ni bihar medikura banoa eta zaten eta abortatu nahi naiz eta super seguro egon, 3 egun egon behar naiz nire etxean itxoiten, ez dakitzea. Ama Virginia etorriko den eta zango didan, ama izan behar naizen edo delakoa, ez? Emakumeren bat behar badu 3 egun horiek oso ondo eta euki dezan, baina derrigortzea ezin da. Lege honekin hau ere bukatzen da, eta gero beste gauza bat niretzako oso demokratikoa dana, eta klase ikuspuntuetik ere oso importantia dana, eta da pirula, egun osteko pirula doakoa izango da, eta farmazietan eskuratzeko aukera. Gaur egun 15 euroko presioa dauka, badirudi txotxolokeria bat den, baina zuk sexu harremanak eduki badituzu, kondoia apurtu zaizu, 15 euroko pirula ordaindu behar izatie, batzuk ezin dute. Eta eskubide bat izan behar da, orduan nik uste historikoa dela gaur kongresuan aprobatuko den legea, esan behar da izugarrizko posizio ultrakatolikoa gaundela, eta erantzukizun handia dakala ere honetan bai Vox eta alderdi popularra, eta nik uste dut gaur kongresuan ikusteiko duguna da mugimendu feministaren garaipena, ez? Eta hortik gatozen askorentzako oso egun emozionantea da, ez? Abortatu dugunentzako, niretzako adibidez, nik abortatu inun gaiat donen baino lehenago zegoen legearekin, alegia pretextoen lege horretan, eta nik psikiatra baten gana juni izan behar nuen, eta psikiatra baten informe medikoa euki behar izan nuen, esaten zuna ni abortatu behar nuela soro nengoelako orduan. Izugarrizko ibilbidea eukido abortuaren legea, eta nik uste dut gaur zorioneko eguna dela, ez? Bai, horrekin lotuta ez, talde ultrakatolikoak ere, gurean ere, antzeman izan dira, berriro ere, kliniken aurrean egon direlako protestak egiten, eta poliziak egindako esku hartze urria dela eta Askabide klinikak epaiteketara joko duela iragarri du, legeak esaten duena, hau da, bertan egon ezin direla, eta emakumeak eteteagatik jasartu ezin dituztela, hain zuzen ere betearazteko ikusiko ditugu irudiak. Aurkitzen ditugu gure klinikaren aurrean, eta guk egiten duguna azkenean da, hauek lege bat dago, lege hori martxan jarri zenetik ez ziren egon, lehenago egote ziren, orain arte ziren egon, eta orduan guk lehen bazta azkenetik egunero hor da aurrean dazkagu, eta guk egiten duguna da, hau denuntziatu, identifikatzea deitu poliziari esan, identifikatzeko pertsona horiek, jakiteko nor denuntziatu behar ditugun, eta mesedez legea aplikatzea, eta orduan ezin duten esklika aurrean egon, alde egitea hemendikan. Karo, gure harridurako lehenengo egunetan ikusten dugu nola poliziak ez duen horrelakorikan egiten, eta bidaltzen ditu, jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joten gara, denuntziatzen dugu justizian. Emakume bat, etetea datorren emakume batek ez dituela aurkitu behar, bidean horrelako koakziorikan jasarpenik emango dituen beste pertsonak. Denon garaipen bat izan da, osake zorionak, zorionak. Bai, hori da. Ez gaitezen horrexatu, hauek ez gaituzko patean utziko, hau jazue,
hemen jarraituko dugu. Egon horreka feminista! Hortxe irudiak, ez dakite zonien zerbait gehiago behitu nahi duzun. Bueno, eskubidea da, emakumeak abortatzea da eskubidea, eta bertan daudenak, eure dakaten lelo bat niri oso seguratzen zaidana da, probidak deitzen diote bere burua, eta nik uste dut probidak ez direla, probidak gugea, gure bizitzaren alde egiten dugu, eta hartzen dugu erabaki bat, eta erabaki da hori gure bizitza bermatzea, eta ume bat ez dugu edukina, eta orduan ez daukagu, ez dago besterik, eta egia da eurek askotan argudiatzen dutela mobil manifestazioko eskubidea, eta horregatik darelaan, eta ez dira manifestatzen ari, erasotzen ari da, ari dira, eta nik uste dut hori argi eta garbi esan behar dugula. Egia da, poliziak ertzentza juntzala Gasteizera askabidek deituta, eta ez ziela ez identifikatu, bertakoei, ez aplikatu legea, ez? Eure juntziren, uste dut, 100 metrora manifestaziera, gaur bai askabidetik esan dute jadanik polizia berriz deituela askabideko klinikokoei eta bai esan diela hemendik aurrera bai identifikatuko dituela eta izuna jarriko dietela. Oso importantia da benetan klinika batera juten den emakume bat seguru sentitzea. Ez bakarrik abortu eskubidea daukalako, baizik eta bere osasuna intimidadean bizitzeko eskubidea dakala, ez du inor jakin behar zertarako zoazen medikura. Eta orduan, zuk juten batzean klinika batea eta alboan badaun jende bat esaten ari dizuna, zuk abortatzera zoaz, ere zure intimidadearen ukaketa bat egiten adia, ez? Osasuna dela gauza pribatuak eta zuera baki behar duzu, publiko nahi dezun, edo ez. Abortuaren legea bai, eta Madrilen bertan ere, atzokoan, memoria historikoaren, memoria demokratikoaren legea onartu zen baita ere, besteak beste, gerra zibilean eta diktadura frankistan desagertutako pertsonak bilatzeko konpromisoa hartzen du Espainiako gobernuak. Ez dakitzen motatako neurriak hartuko diren hori horrela eramateko, baina kontuan izan da zenbat eta zenbat pertsona dauden oraindik ere ez, ehortzita, eta jakin gabe zenbat zenide dauden ere, bereziki garrantzitsua da horrelako lege bat aurrera ateratzea, ez? Nola ikusten duzu, Mikel? Bai, orain dela 47 urte, Franco hil zela, eta momentu honetan dator lege hau. Egia da Zapaterok ere lege bat onartu zuela memoria historikoaren inguruan, baina oso motz geratu zen. Eta beldurra daukat lege hau ere nahiko motz geratuko dela. Egia da badaudela aurrerapauso batzuk, adibidez frankismo ilegala deklaratzea, baina bueno, horrek implikazio material praktikorik daukanik, ez dakit, duda asko ditut. Eta badago beste realitate bat, eta da, lege honek ez ditu aurreikusten kalte ordainak. Ez du aurreikusten gerra zibilean edo frankismoan sufritu zuten hoiei edo familiarrei kalte ordainak ordaintzea. Eta lehen aipatu dugu Osakidetzarekin, ez? Lege batek aurrekontuak ez baldin baditu, deklarazio huts eta formaletan geratzen da. Eta hori askotan ere garrantzitsua da, baina horretara bakarrik mugatzea akats bat izan daiteke. Uste du lege hau ere momentu nahiko berezi batean datorla, ez bakarrik Espainiar estatuan, baizik eta Europa guztian, hau nolabait ultraeskuinaren eta fasismoaren gorakada baten aurrean. Eta askotan pentsatzen dugu orain arte eskuratutuko eskubideak betirako izango direla eta hor mantenduko direla. Eta honek balio du bai frankismoaren legearentzako, baina baita ere abortuarentzako eta bestelako eskubidentzako. Eta hau da, geroz eta aurrerapauso gehiago eman eta geroz eta eskubide gehiago deklaratu, uste dut berri on badela, eta horiek defendatzea ere berrezko izango da, ze Espainiar estatuan inkestak ikusten baditugu, urrengo gobernua baliteke Vox eta beren izatea, eta ikusi dugu bai abortuaren eskubidearen legean, eta baita ere lege honetan, memoria historikoaren legean, ze jarria izan duten. Bai, bueno, ondo azaldu du, ez, Espainiak bizitutako diktadura izugarrizkoa izan da, ez, oraindikan jende asko daude kunetan, eta familiak guzti hori errekonozitzea, frankismo ilegala horretan behar do, bermeak baditu, eta, bueno, batez ere konpentsazio horiek. Konpentsazioa ez da bakarrikan ekonomikoa, naiz eta ekonomikoa oso garrantzitsua den ere, zen batzutan esaten da ez dirua, ez dugu behar duguna da konpentsazio soziala, baina dirua baita, osea, zuen kontrako eraso bat indalako, eta orduan, nik uste hori aurrera pausu bat dela, seguramente motz geratu dela, baina ni bai uste dut ausarriaz egindako legea izan dela, naiz eta gobernu barruan ere ikamikak egon diren
honen inguruan, ez? Jende asko ez horrelako honetan beti nena monaz akordatzen naiz, ez? Eta eurek nola zenbat sufritu zuten gerran, ez? Eta askotan esan dut, eurengatik egin beharreko, ez? Gaina, nik uste ezinbestekoa dela gure gizartea benetan demokratikoa izateko memoria izatea, ez? Memoria bada gauzak ez errepikatzekoaren bermea, ez? Eta orduan ezinbestekoa da bai konpentsazioak, bai, eta hau ikusi dugu ere Euskal Herriko gatazkan oro har, ez? Zeinetan nola aldatu indan, ez? Eta guk nik gatazka, Euskal Herriko gatazka oso presente izan du nire bizitzan, nire dakadan adinengatik eta ikusten ari naz, nola juten ari gara guztioi ahazten, ez? Eta generazio berriak, eta hori HUk adibidez txosten bat argitaratu zuen, badau generazio berriko jende asko ez dakien ardon Lasai Zabala, edo nordan Ortega Lara. Netzak hori ezin pentsa ezina da, ez? Eta hori ez da gazteak irresponsableak direlako, ez? Hori da memoria politika efektiboak egin ez direlako, ez? Eta honetan, ezinbestekoa da ere ausardi politikoa. Zer gertatu dena saldu behar dugu, errelato anitza sortu behar dugu, ez errelato bakarra, errelatoak askotarikoak dira eta memoriak askotarikoak dira eta errespetu sartu behar ditugu memoriaren eraikuntza hori, ez? Orduan, nik uste zentzu honetan lege hau horretan geretzen dela pixkat ahul, ikusiko dugu, zen Euskal Herrian ere badaukagu EAen, badaukagu ere kompetentziak memoria kontuetan, orduan, hemen ahula geratzen den hori, igual Euskal Herriko legean egin daiteke, de hecho badago memoria legea ere legebiltzarrean, eta ikusiko dugu zen olako jarreak hartzen dituzten ere aldardik. Mikel? Bai, nik uste dut azpimarratzekoa dela, orain arte erakunde memorialistiko guztiak izan duten jarduna. Ze haiek izan dira benetan, eskubide horiek, estatututik bermatu ez direnean, haiek bermatu dituzte. Nire gogoratzen ez nire familian horrelako kaso badura, nire birraituen adibidez alderdi komunistakoa zen, eta momentu honetan ez dakigu non dagoen. Ez dakigu non dagoen. Eta askotan Euskal Gatazkan gertatzen da, gaztek ez dakitela, gaztek ez dakigula segure gaztea gara, norden tal, norden bestea, ez? Baina, gerra zibilan, nik uste are larriagoa dela, ze gure familiaren historia ere ez dakigu. Askok ez dakite beraien birraitona edo dena delakoa, non dagoen, edo zein izan zen, edo non borrokatu zuen. Etxean ez zintzen hitz egin sikiera. Eta zen hitz egiten, zegoen nola egiteko omerta hori, eta uste dut historia horiek ere berreskuratzea eta ateratzea oso garrantzitsua dela, gure historia delako, baina bakoitzaren intimitatea eta genealogia ere hor dagoelako. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia